Orain, eragiketekin hasiko gara, bai? Eragiketak ulertu behar dute azkenean transformazio dela ere, bai? Orduen, batuketa eta kenkitekin, bai? Oso politia da regletekin egitean ikuste dut, ez? Orduan, adibidetxo bat jarriko dugu. Egingo dugu bat, jarriko dugu hemen ikurra, gehi, bi. Orduan egiten dugu, bat regleta hartzen dugu, bi regleta hartzen dugu, eta batu da, juntatzea ezta. Eta topatzen dugu, zer regletekin egiten dugu luzera hori. Eta hori da, gero, 3. Bai? Zeberaiea jakin behar dute kolorea, ze zenbaki den. Hortarako lehengo, egin du moduan zenbaki guztiak zelan da, deskomposatu egin behar dute, eratu egin behar dituzte, bai? Hemen, bi dauzela ikusi, bai? Hemen 3 unitate sartzen direlako, eta horrela, guztiekin. Bai? Vale. Kenketa, zelan izango litzateke kenketa? Bueno, kenketa egitea regletekin asko gustatzen zait, ze beste kontzeptu berri bat sartzen dozu, bentsa ikusiko duzuen moduan. Hiruri kenduko tzagu. Dana oso bizuala egin behar da umien dako, ikusten duzuen moduan, txartelekin eta, bai? Ordan hartzen dugu 3ko regleta eta 1ko regleta. Orduan, ken erakusten zaie, umei, multzoekin, gero ikusiko dugu moduan beste makinarekin eta kajarekin, ken dala 3 gauza bat dekotez, kasu honetan bat kentzea eta ikustea zema geratzen diren. Baina, ere, izan alda, kenketa, zenbat falta zait 3ra heltzeko batean banago. Ze hori da topatu behar dena. Topatu behar da hori regleta. Eta ordan emaitza izango litzateke 2. Eta hori da gero lehen hezkuntzan problemetan eta ulertzen ez da ben kontzeptu bat. Bai? Zenbat falta zait 2 metrotara heltzeko 180 zentimetro neurtzen baditut, adibidez. Bai? Ez dakite kenketa egin behar dara. Bueno, gero hemen daukat makina hau, dala bloke logikoekin erabilik gendun makina berdina, bai? Eta hemen ere bloke logikoekin egin dugun moduan, transformatu egin behar dugu, bai? Orduan, jartzen duzu hemen nahi duzuen objektuak barruan. Esan otzuen moduan, makina mutxaua bada, igual hobeto, bai? Hemen sartuko guzunek. Eta, batuketa egingo dugu. Orduan, ikurra jartzen duzue beti, bai? Zer egin behar dugu? Gehitu oso ondo. Zema gehitu behar dutzaguz? 5. Perfecto. Zema sartzen dira makinean? 2. Orduan umeak barrotik hartuko ditu falta diren perlatxuak eta atarako dauz hortik 7. Eta kenketarekin egiten dugu berdin, bai? Hemen bai da kontzeptua kentzearena. Orduan, 2 sartzen badira eta kentzen baditugu bat, hor bidean, bat urtengo da bakarrik. Bai? Eta beste makina bat hemen dekoguna, dala batuketa eta kenketak egiteko makina. Kaja bat hartzen duzue, goien 2 zulo egiten dutzazu eta hori da gehi, eta hemen beste bat eta hori da ken. Bai? Orduan, hemen ere txartelak jarri aldoguz, beti egiten dugu moduan, oso bizuala izan dadin. Bai? Orduan, egingo dugu. Hemen ja gehi ikurra agertzen da, baina bueno. 3, gehi 5. Orduan, edo zer gauza. 3 sartuko dauz hemen, hemen 5 sartuko dauz,
eta hemendik emaitza, danak juntauta hartzia, bai? Eta kenketa egiteko, berdin, zukor badekozuz 5, eta kentzen baditugu 3, egin behar duzuna da, hemen dauz 5, 3 atara kanpora, eta ikusi zenba geratzen jatu zen, bai? Bueno, bau da, eraiketekin egiten duguna. Beti bideotutorialean esalduko duten moduan, mugimentua hasten bagara, edo hobeto, bai? Pausoekin, saltoekin, eta horrela. Hurrengora arte.